Bueno, egunon guztioi, Zero Zabor Uretan egitasmoaren 10. egunean gaude, bai, jada 4. portua dugu, Ondarroan gaude, eta hau da, mahai gainean duguna, egun hauetan, 10 egun hauetan, 6-8 pertsona gutxi gora bera eguneko, sortu dugun, kontenedore horiko hondakina. Badakizuen ez, kanpaina honetan, zaborriko berena sortzen ez dena da leloa, eta gure erronka da, hondakinak ekiritzea. Horretarako, zer egingo dugu? Hausnartu, ea zen bide hartu behar dugun hondakinik ez sortzeko. Bazen ikustia pixka zer dagoen hemen, barretikan, baditugu kafea, bilgarri nahiko. Zer egin dezakegu, agian kafea, granelean erosi. Zerrakago gehiago hemen, baditugu tetrabrikak, abena eta vegetalak diren esneak sortzeko. Agian guk egin beharko ditugu gureak. Esneak, badaude herriak non kristala poteekin bete ditzakegu. Zailago izango da, baina hau azkenean bakarrikan bada material bat eta asko zede hobeagoa da PET plastiko botella bat material bakarrarekin, hainbeste material juntu dauden bilgarri batek. Ezatik hau zailagoa izango da beti separatu eta berzikatzeko. Hau honekin doa, hau komuneko paperarena, ikusten dituzue ditugula tapapila bat zati azkenean, kristal poteak erosten ditugu asko, baita ere, osolako latetan datozen bazkariz berdinak, piperrak eta eta fajita gustatzen zaizkigu, urrengo urtera begira, ikasi dezagun, nola egin daitezken, fajitak ere bai. Eta hemen hobetzeko, txorixo pixka bat ere bai, agian arategira taperrarekin junda, txorixon bilgarri hau eki dizakegu. Erronka badugu, zuek seguro izango zuena, animo eta ekin bideari. Zaborriko berena sortzen ez dena etala.